gaur gurekin Euskal Herria Bilduren legebiltzarkida Gasteizko legebiltzarrean, Casanova jauna, egunon ongi etorri Euskal Telebistara. Lehen hitz egin dugu, zer gertatuko da apirilaren 5eko hauteskundeekin, ze aurreikuspen ditu EH Bilduk, egon dira hauteskundeak, koronavirusaren eraginak bertan bera utziko ditu, nola ikusten dutzuzu? Bai, ez dakigu eta ezin dugu jakin. Egingo dugu adituek esaten digutena, krisi honetan guztian egin behar den moduan adituei entzun, eta horren arabera erabakiak hartu inolako problemari gabe gauza bat ala bestea, egingo dugu, baina beti dakien jendearen ahulkuak eta aginduak jarraitzen. Eta ez zuen koalizioaren barruan, eta goneko aurreikusi duzue kanpaina garaian agian bestera bateko kanpaina izan beharko duela, mitinetan eta jende asko biltzen da, eta metro beteko tarte hori gorde behar ere esaten digute, osasun agintariek egin edo neurori hartu behar dela, inguru horretan hausnarketari egin du EH Bilduk? Momentuz ez, baina mahai gainean jarri da aukera hori eta kanpaina bermoldatzeko beharra edo atzeratzeko beharra momentu batean edo bestean mahai gainean egon daitekela, baina esan duan moduan ez gara aurreratuko eta egingo dugu egiteko esaten digutena momentu honetan kontrola eduki behar dutenek, hau da adituek eta osasungintzan arduradunak direnak. Atzo EH Bilduri entzun genion alderdi politiko eta gizarte eragile guztiak batuko dituen, edo bilduko dituen, mahai baten eskaria egin zuen, nolabait ere koronavirusaren inguruan alik eta informaziorik gehien eta koordinatuena izateko eragile guztiok, baina nola egin nahi duzuen lan zuek mahai horretan Jaurlaritzarekin? Bai, ikusten duguna da krisiak gainditzen duela osasunaren esparruan, ospitalen eta osakidetzen esparrua gainditzen duela. Egia da zentralidade hor dago eta nolabaiteko agintea eta lema hor egon behar du, hau da arduradun medikuen eskuetan eta gero politikoek egin behar dutena, beraiek aholkatzen dutena. Baina krisiak gainditzen du esparru hori eta ikusi dugu beste ondorio batzuk sortzen dituela. Orain Italiako irudiak ikusi ditugu eta besteak beste kartzeletan egondako motin baten irudia ikusi dugu, jendearen desplazamenduetan eragina dauka, gero eskoletan gertatu dena sozial mailan sortzen ari da nolabaiteko zaintza esparruaren krisi txiki bat, aurrak gelditu behar dira nunbait, eta nunbait hori nun da, Aitona Monekin, bai, ala ez, eskaintza batzuk egiten ari dira koloniak egiteko eta hori justu da ekiditu nahi dena. Orduan ikusten duguna da, argi daukagula zuzendaritza eskema zein den, hau da, osasun arduradunek agindu behar dute, gero ardura ejekutibo daukan gobernuak bete egin behar ditu agindu horiek, baina gizarteko sektore zabalago batzuek ere badaukate zer entzun eta zer esan batzutan informazioa ere eduki badaukagula. Gu badaukau informazio asko heltzen ez zaigu, baina ez duguna nahi da eztabaida publikoetan sartzea, bai nahiko genuke marko bat edukitzea, informazio horren ondorioz atera ditzakegun ahulkuak edo iritziak, eztabaida politikoarekin nahaztu gabe, eraikitzaile batean aportatzeko. Da, bi norabideko mahai bat, eragileek bere ekarpena egiteko eta baita ere autoridaden partetik eragileekin partekatzeko ahulkuak eta irizpideak. Elkarrizketaren hasieranik esan dut koronavirusak ez dakigula. Aprilaren 5eko hauteskunde hori oraindik ere nola eraingo ote dien ala ez. Hauteskundei lotu atzo galdera bat egin zuen, ez dakit erretoriko ala ez, baina Roberto Uriarte egon zen hemen gurekin eta galdetzen zuen, zergatik gehiengoz ezkerrekoa den herri batean ezkerrak ez duen agintzen, ez? Zu galdoko zu erantzunik horrentzat? Bueno, galdera hori agian Roberto Uriarte egin zuen, baina duela astebete nik Twitterren egin nuen, eta gainera Roberto Uriarte berarekin elkarrizketatxo bat eduki genuen berak berretsi zuelako iritzi hori, eta nik uste dut zalantza hori oso pertinentea dela, nero honek ere aurretik planteatutako zalantza. Eta zer erantzun dago zuzu gorrentza? Nik uste dut herri honetan anomalia politiko batean bizi garela, hemen gehiengoa sozialki bere burua ezkertiarratzat definitzen duelako, baina ez zoik alderdien terminoetan, baizik eta inkestak egiten direnean, ezkerrarekin lotzen diren hainbat balore, gertzen dira hemen goi mailan, errepublikanismoa, laikotasuna, elkartasuna errefuxiatuekin, etorkinen aurreko jarrera eta bar luze batean, sindikalizazio maila, eta bar uste dut herri hau gehiengoz bere burua ezkertiarratzat jotzen duela, eta gehiengo bat ezkertiarra dela, baina hor daukagu fenomeno bat, beti eskuineko alderdi bat gobernuan dagoena. Uste badela garaia hori hausian jartzeko eta gauza ez normala bezala definitzeko. Agian eskuineko alderdi hori ez delako hain eskuinekoa izan diteke? Edo jendeak ez delako perzibitzen hain eskuinekotzat? Hori argi dago, ez du percepzio arazo badago hor, baina baita ere, momentuz alderdi horrek ez dauka gehiengoa, eta eskuinak ez dauka gehiengoa, baina ezkerreko alderdi batzuek beti albidetu dute alderdi hori boterean egotea besteak beste. Eta egia da, PNV alderdi moduan ez dagoela Espainiako eskuina dagoen parametroetan, Euskal Gizarteak elioke permitituko,
hau da eskuina bai, baina puntu bateraino, eta gainera, politika eskuindarrak kamuflatzen badaki, baina muinean, aztertzen badugu, sindikalgintzari begira egiten duen eskaintza, politika fiskalean egiten duena, eta beste arlo garrantzitsuetan egiten duena, alderdi eskuindarra da. Ez eskuin muturrekoa, Espainian ikusten ari garen modu, baina eskuindarra. Eta horren EH Bilduk ezkerreko esparru hori nola zabalduko du? Zabaltzen ari da, eta bihurtzen ari da azken boladan ezkerreko sektore askoren erreferentzia, baina egia da EH Bildu bakarrik, agian ez dela gai izango, behar den gehiengo eukitzeko berez alderdi bakar baten partetik, hortarako aliantza politikak existitzen dira, eta horregatik uste gu mahai gaina jarri dela azken boladan, jarri den ezkerreko ardatzaren inguruko eztabaida, gu prest gaude bide hori esploratzeko, eta uste dut azken boladan gure herrian gertatu direla hainbat gauza berresten dutela ezkerreko ardatz horren bideragarritasuna. Atzo bertan Lizarrari buruzko berriek hori esaten digute. Badagoela gero eta jende gehiago, ez dagoena pres, eskuineko gobernuak sostengatzeko ezkerreko sigla batzuen aldetik. Eta hori mugitzen ari da, eta uste gu, euskal politikan etorkizunean gai honek zeresan asko emango duela. Lizarrako gaiari bera helduko diogu, baina horre sinadura batzuk ere, edo behintzat atxikimendu bat egon da, abertzaletasunetik gertu egon ez diren orain arte hainbat lagunena, Zabaleta, Madrazo edo Dani Arrantzena kasu, eta Andoni Ortuzarrek esaten zuen orain EH Bildu nolabait ere antzinako gobernador zibila ongietorriak egiten ari dela. Zer iritzi daukazuzuk? Gazteleraz esaten den moduan arrepentido ez quiere el señor. Hau da, EH Bildu ez da mugitu, eta EH Bildura etortzen diren ahots guztiak, ongi etorriak izango dira beste alderdi guztietan bezala, baina hori EH Bilduk bere printzipioak oso argi dauzka, eta bestea mugitzen badira, nik uste dut hori edozein alderdiren ametsa dela. Baina batuketa horretan independentismoa ez da lausotuko? Ez. Eragile berriekin esan nahi dut, abertzaletasunetik estatuzen horiekin independentismo ez da lausotuko? EH Bilduren oinarri politikoak argi daude, eta dira alde batetik soberanismoa eta independentismoa, eta beste aldetik ezkerreko planteamenduak hortan ez dugu zalantzarik gertatzen dela, badagoela jende asko, herri honetan umezur sentiten dela, nahi duelako ezkerreko alderdi sendo eta serio bat, alternatiba eraikitzeko gai izango dena, eta estatuko ezkerrean ez du topatzen. Ez du topatzen arrazoi ezberdinengatik, eta EH Bilduren baitan bai topatu dezakela, eta beraz taktikoki bozkatu aldi gute. Nik uste dut Espainia zale gehiago daudela PNV-en, eta jarrera konservadoreagoak eta zentralistagoak daudela PNV-ren hainbat botoen maileren artean, eta gainera Ortuzar eta Urkullu nahi eta bilatzen dute, PP-ren sektore baten erakartzea, eta gure kasuan erakartze prozesori naturala izan da, eta ez da izan EH Bildu bere diskursoan balgutu delako, baizik eta beste sektore batzuk EH Bilduren gana jo dutelako. PNV-ren kasuan ez da hori. PNV egiten du nahi eta abertzaletasunean oso mugatuta den diskurso bat, sektore estatalista horiek erakartzeko hor dago ezberdintasuna. Lizarra ipatu dugu, eta 7 minutu falta dira 10etarako, Lizarra zer hitz egin nahi genuke, izan ere, lehenengo saiakera bat edo egon zen, Lizarran alkate aldaketa baterako eta zentsura mozio baterako urtarrilean, eta hori alderdi sozialistan nolabait ere bertan bera utzi zuen, baina orain gertatu egingo da, eta martxoaren 24an da. Bozketa hori zentsura moziorako. Baina ze aldatu da denbora honetan, bilabete hauetan? Nik uste dut, hori, alkatetza aldatzeko preso den, batez ere, PSN-eren sektoreek, dagoeneko esan tela nahikoa dela, eta alderdiaren disiplina bera ere gainditza erabaki dutela, baina ez bi zinegotzi isolatu, baizik eta herriko batzarraren babesarekin beraz, bertako sozialisten nahia bada, ezkertiarra den alkate bat egotea, eta nik uste dut lehen esaten nuen moduan, gero eta zailago egingo zaiola PSOE eta PSN-eri eskuineko gobernuen aurrean eserez egitea ezkerreko alternatibak eskuragarri daudenean. Iruñara begiratzea besterik ez daukagu, zergatik eskuina eta hor ja ez da eskuin kamuflatua, eskuin oso gogorra eta bere gordintasun osoan UPN-ek suposatzen duen eskuina hor zergatik dago gobernua gehiengoa ez daukanean, eta beste alternatiba posible direnean. Nik uste dut pilota PSN-en teilatuan dago, eta ez badu erantzuten, horlako kasu gehiago egon daitezkela. Uste duzu alare zentsura mozio gehiago egon litezkela, Iruñan gerta litekela? Lizarran oso egoera berezia zegoen, eta sozialisten partetik, edo sozialisten oinarrin partetik oso borondate argia bat zegoen. Nik ez dakit hori beste tokietan errepikatzen den, baina nik badakit ezin egon hori eta desadostasun hori
UPNeri alfombra gorria jartzearekin oso edatuta dagoela PSN-en. Hala ere formula ezoikoa behintzat badakar, Lizarrakoak, izan ere 2022ko martxora arteko doleoz izango da alkate, Bildukoa, eta ondoren aldiz Jorge Crespo sozialistak hartuko da alkatetza hori. Formula horri zer deritzozu ezoikoa delako? Bai, azkenean akordio bat, alde ezberdinak gustora gelditzeko ere gobernuaren formulazioarekin, eta gero abairi egokituko zaio, bai alkate batek eta bai bestearekin, bigarren postua izatea. Nik uste dut... Gure herritarri elitzaiek galdetu behar, formula ezoikoa delako, ez, alkate aldaketak, eta... Nik uste dut, ez naiz egon hori justu negoziazioaren barrutik jarraitzen, baina uste dut nahiko logikoa dela, alde guztiek eukitzea, ordezkaritza, sentitzeko bere proiektu politikoa gauzatzeko egoera hobe batera pasako direla, eta azken finean kontua ez da soilik orain EH Bildu egongo dela, baizik eta eskuinak ez duela gobernatu behar, eskuinak gehiengoa ez daukan herri batean, eta ezkertiarron artean ezberdintasunak badaude, baina gehiago da batzen gaituena eta ahalbidetzen duena gobernu bat partekatzea, eta kasuntan partekatzea sentidu literalean alkatetza bera ez delako garrantzitsuena aulkia bera, baizik eta gobernu eredu berri bat indarrean jartzen. Eta Nafarroko gobernura begira nola laliteke EH Bilduren eta Alderdi Sozialistaren arteko harremana orain arte esan genezak eta aurrekontuetako akordio hori ikusi besterik ez dago, elkarlana bentsat egon da, baina orain ez ezko ematen du, Alderdi Sozialista Lizarran alkatea aldatzeari, honek erremen hori zerbaitetan aldatuko du? Guk ulertzen dugu oraindik PSN eta PSOEn nolabaiteko reticentziak egon daitezkela EH Bildurekin era formal batean akordioetara heltzeko, edo behintzat gobernuak osatzeko akordioetara, beste akordio batzuetara dagoeneko heldu gara, baina nik uste dut hori oso azkar gainditzen ari dela, eta nik uste dut lehen aipatzen genuen anomalia hori, hau da, ezkertiarra den herrialde batean eskuineko gobernu bat egotea, gaindituko dela, azken finean, tabu batzuk euskal politikatik desagertzen direnean, eta zuk lehen aipatzen zenuen Ortuzarrek kritika tonoan egindako aipamen bat, gobernadore zibiloi batek EH Bilduri bozkatuko diola, nik esango dut, hori garai berri bateko seinale bat badela, ez? Gobernador zibiloi batek EH Bilduri bozkatu albadio, zegatik zuk ez? Jende askori eroriko zaio nolabaiteko tabu hori edo nolabaiteko arresi mental hori eta bozkatzeko aukera hori baldin badago, paktatzeko ere aukera hori normaltasunez ikusi beharko da. Hori izango da, nik esango nuke epe laburrean euskal politikaren etorkizuna, eta nik uste dut horrek gauza asko aldatuko dituela. Gure solaskidere galdera bana egiteko aukera bana eginek, Casanova jauna, eta Iker Bizkargoena hasiko da galdezka. Bai, egunon, Iker. Arabari buruz asko hitz egiten ari gara, eta gerta daiteke hauteskundeak egiten baldin badira, azkenean, Araban bertan Voxek eserleku bat eskuratzea, hori zate dute inkestek aukera hori badagoela. Egia da baita ere, PPN Iturgaitzek gidatzen duela orain mesua, eta nire galdera da, ea beldurra daukazue, bai Voxetik eta bai PPren aldetik, urrengo legealdiak, atzera begirako legealdia izan daitekeen, mesua gogortu daitekeen, ez dakite horren beldur egon zaitezkeen urrengo urteak nolakoak izango diren hauek esartzen baldin badira. Gerta daiteke, bost hartzea eta dudari gabe PPren atzera begirako orientazio hori dagoeneko hartuta dauka. Baina nik uste dut atzera begira egingo ez duena da euskal gizartea, eta nik uste dut horrelako aleginek ez dutela lortuko eztabaidak desbideratzea. Herri honek etorkizunari begira egiten du, eta nik uste dut eztabaidak hor daudela. Lehenaldia, gure herriko lehenaldia, eta bataz ere violentziarekin lotutako gauzak hor daude, eta eztabaida publikoaren parte izan behar dute, baina modu eraikitzaile batean eta beti zauriak zaintzeko eta sendatzeko borondatearekin. Lehenaldiko episodioak erabili nahi dutenek, konfrontazio hori berriro piztutzeko eta hori porrote egingo dute, gizarteak bizkarra emango dielako dudari gabe. Miguel Aizpuru gurrengo galdera. Bai, eskerreko tripartito honen hildora, benetan ikusten dozu aukerarik edo modurik sozialistak EH Bilduren eta Podemosen posizioetara erakartzeko, ala ezinezkotzat ematen duzu hurrengo legealdian?
Ni zintzoa izango naiz, eta pentsatzen dudana izango dut, nik uste dut epe laburrean oso zaila dela. Eta nik uste dut gizarteari heldutasunez tratatu behar dela, eta gauzak diren moduan esan behar zaiela. Ezin dugu orain ilusionismoa egin, eta esan oso posiblea dela urrengo legealdian aldaketa hori emote. Arrazoi ezberdinengatik, alde batetik PSOE estatu mailako alderdi badelako, eta segurazki Madrildik gauzak beste erabatean ikusiko direlako. Beste aldetik nik uste dut hemengo PSOEren zuzendaritza oso eroso dagoela. Beraiek pertsonalki PNV-rekin daukaten akordioan. Baina nik egiten dut hausnarketa hau, eta guk egiten dut hausnarketa hau, epertain eta luzera begira. Eta uste dugu, agian epertain hori uste baino lehenago helduko dela. Apirilaren 6an posiblemente ez, segurazki ez. Baina etorkizun ertainari begira, dudari gabe, aliantza politika beste erabatean platetuko dira. Eta gaina nik uste dut, aliantza naturalagoak izango dira. Guk ez diogu uko inoiz PNV-rekin akordioak egiteari karril nazionaletik, gu prest gaude hortarako, eta gaina eskaintza hori egin genuen, egin dugu legealdi honetan, saiakera, ez horiek eskaintza saiakera egin dugu, baina PNV-ek momentu batean esan digu ez dagoela prest soberaniaren bidean urratsak emoteko, beraz, logikoa da, karril nazionalean aurrera pauzurik posibleak ez direnean, PNV-ek ez duelako nahi, gu beste aliantza batzuk formulatzea, eta karril sozialean, nik uste dut, herri honek daukala potentzialidadea, erreferente bat izateko Europa mailan politika aurrerakoiak garatzerakoan. Eta ez eukitzeko gobernu konservadorea orain daukagu moduan. Hausnarketa hori nire ustez iraultzailea dirudi, baina hain da logikoa epertain horretan inposatuko dela eta albidetuko dela beste eskema politiko bat. Eta errematea, Zuriño Rodríguezek. Bueno, egun honik ni ez naiz oso originala izango eta koronavirus gaia berreskuratuko dut. Badirudi urrengo egunetan etxe askotan zaintza berrantolatu behar dela, eta oraindikan ez ditugu zaintzan inguruko neurri espezifikoak ikusi, ez? Behintzat Eusko Jaurlaritzak esandakoa. Zergatik galdetzen dizuka EH Bilduk parlamentun zaintzaren inguruko diskurtso oso feminista daka, eta nire galdera sinplea da. Ze uste zuzuk egin behar dela, zaintza erdigunean jartzeko koronavirusen krisi honetan, zenolako neurriak hartu beharko ziren, ikusita zuen diskursoa zaintzaren erdigunea planteatzen duela. Bai, orain adibidez, Madrilda oso afektatuta dagoen beste komunitate bat, eta batzuk gogoratzen ari dira eskuinak egindako murrizketak osasungintza publikoan krisian eduki dezaketen ondorioak eta inpaktuak, ez? Eta hemen ere, orain koronavirusen krisiak zaintza krisi bat sortuko du, baina aurretik ere zaintza esparrua gure ustez ez da landu behar den moduan, eta hor atzean daude arazo anitzak emakumen egoera eta emakumen zama estra bat suposatzen duelako zaintza lana, edo demografian daukan inpaktua sistema sendo bat ez eukitzearena, besteak beste. Eta hori guztia agerian gelditzen ari da, horregatik esaten genuen, kudeaketa partekatu bat egon behar dela, lidergoa adituena izan behar duela, gero ejekutiboarena, baina gizarte osoa parte hartu behar du, hau ez bihurtzeko, zama estra bat dagoeneko zaintza ardura bere gain hartzen ari diren sektorea, hain zuzen ere, emakumengan eta kasu batzuetan persona nagusiengan. Eta hori da erpin garrantzitsuenetako bat krisi honetan, eta horregatik pentsatzen genuen partekatu egin behar zela, eta neurri batzuk, adibidez, zaintzaile berriak edo aukera berriak sortzeko espazio horretan, krisiak irauten duen bitartean, eta beti hor mugan daukaguna da, zaintza espazio osoa berrantolatu egin behar dela, gizarte moduan aurrera egin behar nahi badugu, demografikoki eta berdintasunaren esparruan. Orduan, hausnarketa hori ere mai gainean utzi nahi genuen. Orain zuen ere koronavirusaz arago, gizarte daukana erronka nagusitakoa. Iker Casanova estimatua dago, gaur Euskal Telebistara etorri eta azalpen hauek guztiak emateagatik. Nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei. 10:04 minutu albiste goraino Euskal Telebistan, Amanei Bainezekin.